Hamargarren urtez jarraian, Gipuzkoako errausketaren aurkako plataformen koordinakundeak Kontxako hondartzan gizakatea egiteko deia egin du. Irailaren 8irako egin dute hitzordua, goizeko 11:00. Koordinakundeko kideak pozik azaldu dira azken urte honetan hondakinen kudeaketaren alorrean eman diren aurrerapausoekin, baina urrats gehiago emateko beharra azpimarratu dute. Aurrerapausoak ukaezinak dira, baina biltzen diren hondakinak tratatu ahal izateko beharrezkoak diren instalazioak eraikitzearen alorrean ez dugu aurrerapauso aipagarririk ikusten. Honela, materia organikoa tratatzeko konpostatze gune gehiago eraikitzeko beharra azaldu dute. Aurreko legealdian 3 konpostatze planta aurre ikusten ziren, eta oraingoan 6, biometanizazio eta beste instalakuntza batzuez gain. Errealitatean dena geldirik dagoela dirudi, eta egoera honetan dei egin nahi diegu horretan inplikatuta dauden erakundeei, batez ere batzar nagusiei hondakinen inguruko liskarrari irtenbidea eman diezaioten. Bestalde, Zubietako erraustegiaren inguruan honen eraikuntza bertan bera uztea eman beharreko pausua dela adierazi du koordinakundeak. Horregatik, proiektua behin betiko eteteko deia egin die erakundeei. Egoera honetan dei egin nahi diegu erakunde guztiei, batzar nagusiei ere bai. Behin betiko bazter dezaten Zubietako erraustegiaren ideia. Instalazio hau, garestia eta kutsatzailea izatez gain, zaharkituta geratu baita egin aurretik.